Kaixo, ongi etorriak gaur oinezera etorri gara, 2025ko oinezera, Padezi Ganda ikastolari egokitu zaio aurtengo oineza prestatzea, eta Irune eta biok hemen gaude. Kaixo, Irune? Kaixo, bueno, nik egongo naiz lehenengo eta bigarren guneetan, horregongo gara, eta zuk non egongo zara? Guk erronka jarraituko dugu, ea zer moduz aurtengo partaideak, pasaren urtean oso onak izan ziren eta oso lehiakorrak, eta ea aurtengoa. Bueno, ikusiko dugu nola joango den eguna, ez? Ondo pasa, disfrutatu asko! Zu berdin! Bueno, norekin gaude hemen? Beatriz Otsotorena. Eta antolakuntzan zaude sartuta edo... Pixkitxo bat bai, jardueren buru naiz bai. Eta zein da zure gaurko lana? Gaurko lana dena kontrolpean izatea. Gutxi alda. Bueno, hau prestakuntza luzea izan du, gogotsu zaude ez, gaurko eguna? Primeran gogotsu eta, ilusionatuta arras, 18 hilabeteko lana izan da, eta gaur bukatu egiten da, gero lan gehiago izango ditugu, bai. Gaur da emozio handiko eguna, bai. Eta ze espero zu gaurko egunaz? Bueno, lehenengo juririk ez eitea, badakigu juririk ez duela emer, eta beste alde dena ongi ateratzea eta jende guztiak oso ongi pastea, eta euskara aurrera ateratzea, hoi ba. Bueno, eta nola ikusten duzu euskaraz gaur egun? Bueno, badakigu ez, patioan batzutan erderaz izuten dugu, kalian ere, baina hortan gabiltza. Mezuren bat ikusleentzat eta gaur etorri denen pertsonentzat? Pues denak oso ongi pasa, eguna disfrutatu eta euskaraz bizi. Bueno, kaixo! Kaixo! Orain iritsi zarete? Oaintxe bertan! Eta nondik heldu zarete? Pues etorri gara lesakatik, bino hemen egin dugula, formetan. Bai, ja aurreratu zarete, ez? Hola da, bai, gustora. Eta ze atzoz egin zenuten zerbait? Torri ginen, pixko gustera zegiroa zegoen, eta gero joan ginen da, terrira eta hitzongi. Eta gaurkoan zein da gaurko plana? Bueno, a ber, hori agintzen dute. Bueno, vuelta eskana. Bera konformatuko da, ez? Bai, konformatuko zara? Bueno, ongi pasa familia, disfrutatu. Eta euskaraz bizi. Vale, berdin. Aio!
cuidado de este mundo. No. Se van a joder que no me voy a juntar. A tomar por culo. Para que me quiera más, que se joda. ¿Vais a bailar vosotros luego o lo bailamos nosotros? Y luego bailáis, vale. Bueno, zelako kuadrilla, nondi zatozte? Beratik guztiok? Eta, bueno, esan diate, txibatu diate, abestia oso ongi dakizutela. Bai. Hala da? Kantatuko dugu pixka bat? A ber, buruz, bihotzez. Oinez zizi nahi dugu buruz, bihotzez. Oinez buruz, bihotzez. Oinez zizi nahi dugu buruz, bihotzez. Oinez. Oso, ongi kuadrilla! Bueno, ba, ongi pasaguna! Aio! Bueno, kuadrilla, a ver. Zertan zabitzate? Zer egiten ari zarete? Itxoiten, lagunak itxoiten. Itxoiten ze berandu, ez? Eta zein da gaurko plana, zer egin behar duzue? Edan. Joe, a ber, edan, eta euskaraz hitz egin, ongi pasa, Baita hori, kontzertua gero. A ber, ze kontzertuak daude, zeintzuk? Nafarroa bat bost bat bi. Gozategi. Joe, ba, asko, ez? Gaurko egun luzea, ez? Bai. Ba, kontrolatu pixka bat, ez? Bai. Eta nondik heldu zarete? Bizarratik. Bizarratik, bueno, ba, ongi pasa neskak, bale? Eta da gutxi, eta ongi pasa. Eskerrik asko. Aio! Agur! Pixkanaka. Oendik igual esnatzen nahi dira, baina... Dantzatzen da beste, bai? Adi egongo nahi dena ikusten. Aupa gorriak ez dara zuen geratuko. 3, 2, 1, guazen! Gaudela ez dugu etxo gorogorri behar ez ezer, ez? Bardoan gozat... Egitu goiten zoiek! Nola da? Goizero irri farra.
Eta horrein dantzatu librena jarra nahi duzuen bezala. Bueno, kaixo. Hemen ja oinez hasi berri eta zuek hemen intxabletan, zuzenean. Bai, probestu zorain kola gutxi dela, probestu behar dugu. Eta nondik heldu zarete? Eldesakatik. Biot? Bai. Eta zein da gaurko plana? Aurren erritmoa pixko bat jarraituz, eta baitere gazteak ikusiz erronka jarraituz, eta, eguna pasa. Intxableak lehenengoa, intxableak eta gero ja jarraituko zue, erronkekin edo zer egingo zue? Bai, horixe, pixko bat jarraituko dugu, ea zer dagoen. Eta zer pentsatzen duzue gaurko egunak bezala euskaraz inpultsatzeko, jarraitzeko, euskaraz hitz egiten? Oraindik beharrezkoak direla egia esan horrelako bestak, ikastolen aldeko bestak, euskara oraindik ez dago egoera normal edo nahiko genuken egoeran, eta beharrezkoak dira horrelako ekimenak ikastolak aintzinera jarraitzeko. Egun ona pasa, jarraitu aurrekin, disfrutatzen, eta zuek ere disfrutatu. Bai, eskerrik asko, eta berdin. Aio! Aio, gerarte. Politiko bada, eta hemengo bazteio tezen gaztetxo gratik esan bezala. Uste dut guk hiruro bakarrik ezin dugula, abestu ez da. Agian laguntza beharko dugu. Galderatxo bat, ezagutzen duzue Aitormena abestia? Bai, bale, eta nahi duzu gurekin abestu bengoian? Altxa eskuak. Eskui, Ez dintzaitu ez dugu deno hiego, pila bat zeat, orduan bakoitzak 2 pertsona aukeratuko ditugu, eta lasai, gero ere izango dezute aukera, bai? Hori da. Ikus ezagun, zaila da aukeratzea. Nazu? Ingo bertzate hortik nolabait laguntzaileren bat beharko dugu, anibituko dago, bitziak, jatorra. Eske jartzen dizkiguzu aurpegi batzuk eta pena ematen digu. Venga, zu. Mr. Baitiak. Aukeratu ditugu bakoitzak bi. Utzi pasatzen, pasatzen ari denai utzi tokia pasatzeko. Guregatik izango balitz guztiak egungo zinatekete, baina egia da, holtza ez dela aina handia eta seguraski denak igo ezkero erori egingo dela, beraz. Dena handiz, baina denak ezin zarete igo, baina naiz eta hemen goian ez egon, horbean ere, abesti topera hemendik entzun nahi dugu, eta gero aukera gehiago izango dira igoltzeko, bai? Oso, ondo bagatoz hemen. Kaixo. Txalo zaparrada bat beraientzat. Txalo zaparrada bat esan dute, mesedez. Bale, hobeto. Eta zaizkigu. Dator beste bat. Kaixo. Aurrera. Etorri. Pasei, listo, bai. Izenen ronda egingo dugu? Mikroak ez dauzkagu guztionzat, beraz partekatu egin behar duzu binaka, bai? Ondo iruditza bat zaizue. Hori da. Eta orain zuen izenak esan, nahi baduzu? Asistu, mendikan. Zuritu. Eiden. Txalo zaparra beraientzat. Oso ondo. Besterik gabe, zuek prestadete? Zuek? Orduan abestu egingo dugu guztiok batera, zuek guztiokin, Ertzainak taldearen Aitormena. Betuk ez da asko entzuten, venga, altuago.
dena eragazita lukena. Jimenez traje egiten ez duzue garaipena lortuko, noski ez? Ikusiko dugu, hori Bakizu egorriak, letra gurria saltzen denean, denak... Kaixo, neskak! Ze, jolasean ja, hasi zarete? Eta zer egingo duzue gaur? Zakit, Jolastu egun osoan, ez? Euskaraz jolastu, euskaraz bizi, buruz bihotzez? Oinez. Dakizu abestia? Bai, gutxi gora bera, abestuko dugu pixka bat? Ez? Lotxatik zaude? Biok bai, ez? Bea, buruz bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi buruz bihotzez. Oso ongi, berdin du, garrantzitsuena da gaur hemen egotea, disfrutatzea eta ongi pasatzea, ez da? Bueno, ba hori egingo duzu, ez da? Bai. Ale, ba ongi pasan eskak, aio! Oroitzen, ogoratzen dantzatzen. Ondo! Zerordinak? Ea nola dantzatzen duzue? Denbora igaro arren, ohitura jarraitzen gaude, batzuk bidea jarraitzen, besteak bidean galtzen. Ez itzulira gainera, orainak behar dela, baina betiko gara. Zoriontsu garen lekura, erdikuntako iluna barra, zabatuak oitzeko paranda, honenetan txarrenera. Mendikuntako iluna barra, zabatuak oitzeko paranda, honenetan txarrenera. Bizitzari eskera. Zerordinak ondoren gara! Egorriak! Begiratu segundo bate, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken hitza abestu arte. Begiratu segundo bate, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken arrasa hartu arte. Soberan daudela, enijoa ez zer esatera. Urdinak! Oso ari zarete, talde... Urdinak! Anatzeraino gainera, hemen dikaztena begira honaiz. Agian pixka bat lasaitu gara ez da horreko erazio bako. Ez da ez dena gertatzen zemendik energiak erosetak gora, izango dira, oiez? Oso ondo, baina gatetak da.
zoragoz. Eta berdinketa ospatzeko, sorpresatxo bat ekarri duzu. Gurima kurtu gabe eta indarrik gainetan. Ez aparen mugitu gure horren dena. Entzun ondo, Egora ez da lakera, entzun ondo, beti aurrera. entzun ondo, ez baizu gustoko begiratu beste aldera. Guazen guztio! Gu gara taldeko anibentzak, eta bidea dintutena. Gu gara Kontrako egotea, pasorik eman batzera. Nola? Ategira da hobetzen bakarren bizkarrera. Zure meziek ez zuratzen gure azala. Entzun ondo, erora bezala dela. Entzun ondo, egiezina beti aurrera. Entzun ondo, ez badizu gustoko begiratu beste aldera. Guazen guztio batera! Gu gara taldeko anibentzak, sasietan bidea gindutenak. Gu gara kontrako rotea, ez dugu pasorik emango zera. Esan dezakela, nahi duten jardun dezakela, bizkarrela. Ginen moduan, nire biziko gara. Guazen guztio batera! Gu gara taldeko anibentzak, sasietan bidea gindutenak. Gu gara kontrako rotea, ez dugu pasorik emango zera. Gu gara taldeko anibentzak, sasietan bidea gindutenak. Gu gara kontrako rotea, ez dugu pasorik emango zera. Gu gara taldeko anibentzak, sasietan bidea gindutenak. Gu gara kontrako rotea, ez dugu pasorik emango zera. Kaixo, a ber. Nondik zatozen, nondik heldu zarete? Tafaiatik. Eta faiatik urrun ez? Bueno, zauen bus bat eta etorri gara denoi. Bus ez etorri zarete oso eroso, Bai, ez eroso. Eta oraintxe heldu zarete? Bai, duela 20 minutu horrela. Eta zer egingo duzu, zein da gaurko plana? Erronka ikusi eta musika eta hortik egon. Bai, atera. Zein da gaurko eguneko planarik gustokoena edo momenturik gustokoena? Ba, ez dakit. Ez dugu ikusi asko plana orduan ba. Ja, eta hortik. A fluir, esaten den bezala, a fluir. Hori. Bueno, ba, ongi pasa eta disfrutatu bikote. Eskerrik asko. Agur. Esan zuen izena. Iria, Julia, Maiale, Pizarro, Juni. Xalo, zaparra bat beraientzat. Ausartak zarete, aizue, badakizu ez abesti den. Festa bat kantolatu behar dugu hemen. Guazen amaikan festa batean abestu genuen abesti hau, Gonzalek eta Manesura abestu zuten. Eta gaurkoan uste dut errepikatu behar dugula, zauzen asko gaude, Nafarroan izan gaude, beraz, festa giroa nabaritu behar da, bai? Orduan, prez baldin bat zaudete. Zuta zauderi maz. Ni beti nago prez dirati, noski Oso bidez. ondo, gaurkoan goazen agustera egiten larua eta beleren. Kirolama! Goazen guztio,
entzut ere, dantzan lekua. Musika talde! Gerturatzen ari zara, zoaz beste bati, antzaren beratzera, nik egin nahi du behar zaitu doi, dantzarekuan, lasaiago, lasaiago. Zoratik jabende. Naiz da kostatu zuretzat gaude, egin zen ospari, bakarri, eta ezin ospari, bakarri, egin nahi du soin nahi egin nahi du dantzarekuan bakarri, lasaiago, zundoan egunkari, lasaiago, zuretzat sendoa, naiz da kostatu zuretzat alde. Dantzarekuan bakarri, lasaiago, zuretzat sendoa, egin ospua! Hori da! Venga, derra festa botatu duzuena, oso ondo haizue, txalo zaparra lanak beraientzat mesedez. Hori da energia, Hori. Zuek ere? Mende pixka bat dendik joan gara, baina, bueno, horren txaldatuko da. Nola doan, aigazkarko horreka eta hemen, aurrera berriro Horai maiurtina. Ezin segi, abiaduraren errentza denen, espero dute miraria eta ne, ezpegun bat ez Begi begira bestearen atarria zenbatira, zertan ari dira zinegik, zukino zurek adiaz ez zuaitz guztiak ez zurrezko dira. Dira, son de mentira, mentira. Ez da entzute, egorria! Ez da ditzen baden bora dara maren ben. Ez da inor etorriko eta eseri zaite. ez dakitzen baten bora dara maren Altua, gordina! Ez da inor etorriko eta eseri zaite. Zona! Nola? Ez da ditzen baden bora dara maren ben. Ez da inor etorri eta eseri zaite.
Wow! Wow. Wow! Orain maiz zaila, orain Abesti zaila bat hartzen didate, bai. Hori egia da, baina ere argi dago, urdina asko zero eta egitute. Jartut ekarreria eta eta asko gustatzen egula baguri goxoki esatea, patatak, eta bueno. Orduan nahi dugu aprobetxatu esateko plastikozko zorroak eta mazakarrantzira botatzeko lurrera bota beharrean amalurrak horrela eskertuko digu, bai? Beraz, mezu hau botata, dagoaz, amalurrari omenaldi hau egitera, zio guztiekin, zetak taldearen. Para barko dama! Gora Nafarroa! Etxe jaunak iesi argi-argitan Pasa guztiro! Adarraren deia eta lanien kantua derekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat ereki dute biharretan Norbaitek egintzirik botatzen barakin? Hori! Haupa! Aztuko badira kantuak Arbaso kontakizunak Aralarko lamarorikoa Nafarnu eta izango da Abeste bizi bat dugunetik! Bueno, inoiz baino iritsi gehiago haupazu, Zamora Nafarroa. Zezen gorriaren zauri emaria Basurrekumeak dira nora ezea Norbaitetako karriketan Kaso suak edan Kanbaiak zen entzuten dira Bezketan Nahi bintxe, zen aldiz. Aztuko badira kantuak Arbaso kontakizunak Aralarko lamarorikoa da Nafarnu eta izango da Iruzki sartzien gazten denik zela Hori kanbirtua Mendetan eta mendetan Sinisteko guztia Aztuko badira kantuak Arbasoen kontakizunak Aralarko lamarorikoa Nafarnu eta izango da Aralarko lamarorikoa Nafarnu eta izango da Aralarko lamarorikoa Nafarnu eta izango da Gora Nafarroa! Gora! Bueno, familia! Ze hemen ekitaldia ikusten, ez? Bai. Eta, ze, non dizatoz, ze? Gu, Zumaitik. Zumaitik! Bai. Ne! Eta zer moz hemen Nafarroan, ongi ez da? Azten, gero esango izut, guendik ez dakiko, ondo. Eta zein da gaurko plana ba? Mentzen, bueltatxo bat eman, ambientea ikusi, eta laguntza pixkat eman. Bai, laguntza ere? Bai, aldana bai. Oso ongi, horrela bai, uste dizugu sartzen hemen Nafarroan. Eta, a ber, nola ikusten duzu Euskara gaur egun? Bueno, nahi baino okerrago,
eta ez dakit, aurreako guakin ez, gu bai bintzat. Bai, noski bai ez. Bueno, ongi pasa, egun ona pasa eta disfrutatu asko. Mila esker. Aio! Agur. Igual, los demás, voy a mostrarte que no tengo rival. Abritu kutala, kontatu kontatu, zure tozuna, lakitala, berdin ezaken, bitamen zara, erakutiko ditut, ezaken edutala. Cuidado. Esiak hautsia beste, zure indarra behar dugun aurrera segi bidaiarekin, dantzatu zaite gurekin, elkar eskuak emanen, motxila hogeita baten mundu berri bat sortuko du elkarrekin, sentitu zaite gurekin. Eskuak emanen, montzuko dila hogeita baten kantatan mugizu zaite zurekin, Esiak hautsia beste, zure gitarra behar dugu aurrera segi bidaiarekin, dantzatu zaitez gurekin, gure eskuak emanen, motxila hogeita baten mundu berri bat sortuko du elkarrekin, sentitu zaitez gurekin, no baikara berdinak, aizu motxila hogeita baten kantatan mugitu zaitez gurekin.
Buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi du. Buruz, bihotzez, oinez. Mila esker! Spasiba, esto prestigitik, janos etxilobiek. Spasiba! Amaiketako hartzen nahi zarete? Bai, amaiketakoa, ja. Ja da ordua, jateko ordua, edateko ordua. Horri gara, 9:30 edo, 10 gutxi, eta... Ene, gaur goiz esnatu zarete ba, ez? Nondik heldu zarete? Hemen Iruñetik. Iruñetik, nondik? Ze auzotik edo herritik? Bueno, Berriozar ondoan, Iruña ondoan. Bale, eta zein da gaurko plana? Ba, bueno, eguna pasatu lagunekin, txikiaren lagunekin egon gara ikastolakoak, eta gero handia ere hemen dago are batean hor lanean, eta, bueno, eguna pasatzen. Bueno, ba, disfrutatu, ez? Edan, jan, eta ongi pasa. Jazta, hori da gaurko... Honekin oso egiten duela, ba... Momentuz, bai, mantenduko da. Egiten duen. Venga, ba, ongi pasa, jo. Alea, jo. Okertzen ez baldi manaiz, datorren kanta, kriston kanta da, oso politia, oso politia. Eta horretarako orkestu beharra dakat beste talikide bat oso eharra dena, eharra, hemen dakaguna. Lorea Lamatza, uste dut. Lorea Lamatza da. Berak egin zuen kanta hau, berak eman ditu 2 hilabete kanta hau prestatzen, berak eman ditu 2 hilabete hor, etxien sartuta, 8 ordu egunean, dantzan saiatzen, ebetan dako gutxalo bero bat. Lorea Lamatza, cuidao. El sueño de Anorexica. Anorexica's dream. Siempre he soñado con tener una banda de rock. De vosotros me habéis abierto las puertas y yo somos capaces
Kaixo neska, kaixo kuadrilla, zer moduz? Ongi. Nondik heldu zarete? Etxarritik. Etxarritik. Eta zu ja amaiketako hartzen, ez? Ja da ordua, amaiketako hartzen. Amaiketakoa, bai. Eta zure lagunak ere edo ez? Mai bakarrik, besteak hasi daizeka son. Eta ez duzue bazkaldu behar edo zerbait jan behar? Gero, ja berandoa, ez? Eta orain zer egingo duzue ba? Joan ikustea erronka. Erronka? Bai. Eta? Mendik zaudete oraindik, bukatu behar da erronka ja, ez? Ez dakigun hundez! Hau esan dugu dela hortik. Mapa hartu behar duzue, mapa hartu behar duzue. Hemen daukagu mapa, baina ez gara ubikatzen. Ai! Ez gara ubikatzen. A ver, erronka, segunetan da, a ver. Lehenengoan, jo creo. Lehenengoa. Ba, hemendik ibikiko da, egongo da. Bai. Mutillorik esan dugu dela hortik. Bajarraitu horretarako! Bukatu behar dela, aio! Os vamos a recordar que en este mundo complejo el respeto es esencial. Es uno de los valores en los que hay que fomentar una buena convivencia. Tratarnos con igualdad, manos para arriba. Por tu sexo y por tu orientación, por tu cultura y por tu tradición, al ser humano y también al animal. Los árboles nos dan vida, aprendamos a escuchar la madre naturaleza, ella nos enseñará. Protejamos nuestros bosques, nuestros mares y demás. La sombra ya no se nos muere, no podemos respirar ahí. Por tu sexo y por tu orientación, por tu cultura y por tu tradición, al ser humano y también al animal, al medio ambiente hay que respetar.
antolatzaile bat, zara, ez? Bai. Zarete, hemengo ikastolakoa? Bai. Eta zein da gaurko plana? Bueno, zu lan eta lan? Ez, ja bukatu eta gero jorga. Bueno, ikusten zaitu petoarekin orain zu lan eta zu edan, ez? Bai. Haze laguna, Eta zer egon zara egiten, ba? Egon nahi laguntzen jendeari, etortzen ona, eta listo. Eta zu, ja, edaten, ez? Hasieratik. Ni hemena disfrutatu. Ez zuk denborari galdu behar. Zerrez. Bueno, eta ez da gaurko plana, orain zu ja lan ez, zu edan, bai, eta orain gero? Kontzertuak ikusi. Ze kontzertuak? Dagoena. Baten bat? Guazen ikusiko duzu ez, ongi pasa eta disfrutatu, bikote. Aio! Jar bioz bihotzetik eta urren ardio. Esker, hau izango da gure azkenetariko kanta bat, baina aldez aurretik berriz ere eskatuko dizuet txalo bero bat Leire Zabal Zobarentzako. Bera izan du baizen abesti honen sortzailea, era bateko. Cuidao. El rap del aire, cuidadísimo.
Eta orain gontan behar dugu beste... Balkagu... Mikel Etxat! Ojito. Aquí estamos los mochilas. Por Tomás Foñez. ¡Viva la fiesta de la Ikastola! Ahora quiero dar un fuerte abrazo a Teo Lázaro, que suba a cantar. No somos distintos. Venga, Teo, a subir. Kaixo, eguerdion, mila esker, etortxeagatik. Hoy voy a hacer un alegato diferente. Bueno, bikote, hemen kafearen esperoan, zaudete? Bizko, hasi bargara bertzela kafe hartzen, bertzela ez da astizkorik hemen. Ai, ez zu aguantatu behar egun osoa, edo ez? Ez, kafe, igual pare bat kafeekin bai. Nondik heldu zarete? Iruñetik, Balainetik. Bueno, hurbil. Eta, ja, bago jendea ardoarekin, garaga ardoarekin, da zuek kafea, sagratua. Osasuntxu ibiltzen gara eta kafeakin, hobekiko. Eta zer egingo duzu gero? Bueno, buelta bat emango dugu, zirkuitu guztiatik, eta, bueno, bezpizkoa disfrutatu egunat. Disfrutatu kafea eta disfrutatu eguna, noski baietz, aio! Agur! Así que sin más, para todas ustedes, para todos vosotros, para todas y todos y todes, no somos distintos. Tenemos ojos, los nuestros quizá más limpios, por donde nadan los peces, que no se sienten distintos. Y en las manos las caricias que no quieran dormir nunca para rodear al mundo si se juntan con las tuyas. Al tocar no falta nada porque no sobra ninguno y en la mochila los sueños suman más de 21. Toca los platillos al revés como los buenos y el Xavi nos trae sonrisas que limiten los inviernos. No somos distintos ni laberintos para perderse, buscando razones en los corazones para quererse. No somos distintos cuando amanecemos en solar.
Mille esker, merci beaucoup. Eta les garçons, libertate. Grupiekin zer ari zarete egiten ba? Almazenera eramaten, ja, lehenengo erronkako frogan. Baina, erronka bukatu daia? Lehenengo froga bai. Eta, zeren esperan zaudete ba? Ba, itxoitenean ora eramaten ditugun. Zuek zaudete hemen laguntzen pixka bat antolakuntzan. Ikastolako ikasleak gara eta hori laguntzen. Atope, ba. Eta gero disfrutatuko duzue pixka bat, ez? Arratsaldean bai, ongi pasatzera. Eta zer egingo duzue? Nora joango zarete? Hemen digune guztiak ikusi pixka bat eta ongi pasatzera kontzertu batzuk joatera eta hori. Denetarikola bai, denetari pixko bat, ez? Bai, lana eta juerga ere bai. Karo, noski baietz, biak egun berean, noski baietz. Ba, ongi pasa eta disfrutatu baio. Asko, agur. Egun momentu bat. Abesti hau nahi diot dedikatu pertsonalki hemengo ikastola zerren batipat egon ziren irakasle horiak, bai Txuri, bai Juan Mari, Lambertota, aiei esker hemen bait nago hemen, Andone Silbeti, hemen nago, euskeraz earki ikastolan hemen ikastolan, bai nita, bai Ainoak, hemen earki ikasginun euskeaz. Gora Palestigan ikastola, eta gora Euskara, eta gora Euskal Herria, eta gora zuek! Alpade! Con buena compañía, instrumentos preparados, calamero y vámonos. Vamos bien, mirando alrededor, para que nadie se pierda y salga bien esta canción. Nos gusta ensayar y luego el tambor, con los saxos resoplando y moviendo el corazón. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Descansamos un ratito, es hora de merendar y seguimos con el ritmo sin parar. Queremos llegar a todas las estaciones que retumben nuestros golpes por todos los rincones. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí y a meter mucho ruido. Bueno, ahora en su hinchada, Mercedes. A ver, Antalya, no intentes tú. Somos la banda. Y a meter mucho ruido. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Somos la banda Mochila 21, venimos hasta aquí y a meter mucho ruido. Y a meter mucho ruido. Y más que vamos a meter.